Joan gaitezen Lukasen 16. kapituluko 19. bertsora. Bazen gizon aberats bat, purpuraz eta lio finez janzten zena, eta egunero festa ederrak egiten zituena. Bazen Lazaro izeneko eskale bat ere, haren ate ondoan egoten zena. Zauriz josia zegoen. Pozik asko jango zukeen aberatsaren maitik lurrera botatzen zutena. Txakurrek ere etorri eta zauriak miaskatzen zizkioten. Jesusek kontatu zuen parabola honetan, bi pertsonaia agertzen dira. Bata, lurrean bizi erosoa izan zuen gizon aberatsa da, eta bestea, bizi gogorra izan zuen Lazaro. Irakur dezagun 21. bertsotik aurrera. Pozik asko jango zukeen aberatsaren maitik lurrera botatzen zutena. Txakurrek ere etorri eta zauriak miaskatzen zizkioten. Hil zen eskalea eta Abrahamen ondora eraman zuten aingeruek. Hil zen aberatsa ere eta lur eman zioten. Hildakoen egoitzan oinazez zegoela. Begiak jaso eta Abraham ikusi zuen urruti, eta Lazaro haren ondoan. Parabolaren bidez, Jesusek bi pertsonaren lurreko bizitza eta etorkizuneko munduan izango duten bizitza kontra jartzen ditu. Gizon aberatsaren eta Lazaroren bizitzen bidez, ez al du Jainkoak argi bereizten zein desberdinak diren zerua eta infernua? Jarrai dezagun 23. bertsoarekin. Hildakoen egoitzan oinazez zegoela, begiak jaso eta Abraham ikusi zuen urruti, eta Lazaro haren ondoan. Orduan, deiadar egin zion, aita Abraham, errukinitaz, bidal ezazu Lazaro atzamar muturra, uretan busti eta niri mihia freskatzera, kiskaltzen bainago sugar hauetan. Baina, Abrahamek erantzun zion, seme, gogoratuzuk, zorion franko izan zenuela bizitzan. Lazarok, berriz, zoritzarrak. Orain, hark atsegina aurkitu du hemen, eta zuk oinazeak. Horrez gainera, leize handi bat dago zuen eta gure artean. Naita ere, ez dauka inork hemendik zuengana igarotzerik. Ezta hortik guregana ere. Aberatsak, berriro. Orduan, aita Abraham, bidal ezazu, arren, Lazaro gure aitaren etxera. Gizon aberatsak uste zuen heriotza biziaren amaiera zela. Inoiz ez zuen imaginatu heriotza mundu espiritualean bizi berri baten hasiera zenik. Hala ere, gizon aberatsa hil ondoren, ikusi zuen Lazaro, bere bizitzan sufritu zuena. Jainkoaren besoetan kontsolatua zela. Bera, berriz, infernuko oinazean zegoen egunero. Orduan, aberatsak Jainkoari erregutu zion. Bidali al zeniezake Lazaro nire familiaren gana. Heriotzaren ondorengo biziaz argitzeko, oinazezko leku honetara etor ez daitezen. Ez al dugu ikusten Jainkoari errukia eskatzen 25. bertsoan? Baina, Abrahamek erantzun zion, seme, gogoratuzuk, zorion franko izan zenuela bizitzan. Lazarok, berriz, zoritzarrak. Orain, hark atsegina aurkitu du hemen, eta zuk oinazeak. Horrez gainera, leize handi bat dago zuen eta gure artean. Naita ere, ez dauka inork hemendik zuengana igarotzerik. Ezta hortik guregana ere. Aberatsak, berriro. Orduan, aita Abraham, bidal ezazu, arren, Lazaro gure aitaren etxera. 5 anaia ditut, eta jar ditzala jakinaren gainean, beraiek ere oinaze toki honetara etor ez daitezen. Lur honetako jendeak ez du ezagutzen bizionen ondoren zain duen mundua. Ez dakite beren oraingo biziak zerura ala infernura daramatzan. Beren helmuga ezagutu gabe, itsu-itsuan bizi diren mundu ikusgarri eta fisiko honekin asetzen dira, besterik gabe. Alabaina, zerua eta infernua benetan existitzen dira mundu espiritualean. Naiz eta orain bizi garen mundu fisikoan ikusten ez ditugun. Mundu espirituala ikusezina da. Horregatik, lurrean bizi zen bitartean, gizon aberatsak hau baino ez zuen pentsatzen. Nola bizi dezaket niretzat bakarrik onuragarria den bizitza bat. Hori zen gizon aberatsaren pentsaera lurrean bizi zenean. Lazarorena aldiz bestelakoa zen. Lurrean sufrimenduz beteriko aldi baterako bizi izan bazuen ere, bere helburua beti zerura iristea izan zen. Ondorioz, azkenean zerura iritsi zen, baina gizon aberatsa infernuan amaitu zen, bere bizian zerua aintzat hartu ez zuelako.
Horregatik, gizon aberatsak biziki nahi zuen oraindik infernura jaurtiak izan ez ziren bere anaiak zerura joatea. Geroko biziaz jabetu eta ura ulertuta. Konturatu zen heriotzaren unea iristean, beranduegi izango dela, ezta? Jada ez da denbora gehiago izango damutzeko edo gure egintzak aldatzeko. Beste aukerarik izango alda lurrera itzultzeko eta fede bizi zuzena eramateko. Zeruan sartzea ahalbidetzen diguten jainkoaren lege, dekretu eta agindu guztiak betez. Ezin da izan eta ez da izango. Horregatik dago aberatsa hain damuturik eta etzita. Irakur dezagun berriro 27. txatala. Aberatsak berriro. Orduan, aita Abraham, bidal ezazu, arren, Lazaro gure aitaren etxera. 5 anaia ditut, eta jar ditzala jakinaren gainean, beraiek ere oinaze toki honetara etor ez daitezen. Abrahamek erantzun zion. Hor dituzte Moises eta profetak, entzun diezaietela. Hark, oraindik, ez, aita Abraham, hildakoren bat joaten bazaie, orduan bai bioz berrituko direla. 31. bertzetak dioen bezala. Baina Abrahamek erantzun zion, Moisesi eta profetei entzuten ez badiete, hildakoren bat piztuta ere ez dute kasurik egingo. Jainkoak Moisesi eta profetei jainkoaren erregetzan sartzeko bidea irakatsi zien. Beraz, haiei entzun eta irakatsitakoa zuzen jarraitzen badugu, ez aldu esan nahi gu ere jainkoaren erregetzan sartuko garela? Jesukristo lur honetara etorri zenean, esan zuen, ni naiz bidea, zuek zerura gidatzeko etorri naiz. Jainkoa semearen aroan haragi eginda etorri zen bezala, Espiritu Santuaren aro honetan ere, gure zeruko ama gure artean bizi da lur honetan. Bere seme alabak bide zuzenetik ibil daitezen gidatuz, ezta? Beraz, berak erakusten digun bidea zintzoki jarraitu eta fede bizi zuzena eraman behar dugu. Mila esker.